Bai, bueno, ez da berdina horrelako testo bat irakurtzen badugu, ideia oso zehatz bat topatzeko, edo guztia ulertu nahi badugu, edo beste norbaiti kontatu nahi badiogu. Ziur aski, helburuaren arabera, teknika edo estilo diferenteak erabiltzen ditugu irakurtzeko. Horretaz jabetzeko egingo duguna oso simplea da. Testu berdina irakurrituko dugu 3 helburu diferentekin, eta noski helburu bakoitzaren arabera ziur aski teknika diferenteak erabiliko dituzu, gero komentatuko dugu. Hori dago lotuta jakitearekin azterketan zein irakurtzeko estiloak eskatuko dizkidaten. Zeharik eta motaren arabera estilo bat edo beste erabili beharko dudalako, eta kontuatuko gara 3 direla gehien bat. Horiek ere landuko ditugu. Eta gero proba ingo dugu ariketa zehatz batzukin, testu batean utxunea bete beharko dituzu.